Maiatzeko azken eguna daukagu aurretik eta eguzkisa azkenien agertu da. Oinguen emoten dau 3 egun baino gehiagorako geratzeko datorrela. Herritarrei eguraldi honak umori aldatzen dotze? Debago jendarrentzat erresa bada hogetik altxatzea trumoia espadau kanpuen? Ba ikusi daigun zer esaten dozkun, hauretako batzuk behar bada maiatza amaieran oporrak antolatzen be hasi dieta. Eguraldi hona azten danien umori aldatzen jatzula uste dozu? Bai, niri denbora ona guztakat pilo bat, así que bai. Zalantzari barik. Eta eguali txarra dagoenien umoria asko gore txartzen jatzu, ala, bueno. Bueno, humore honekua naz, así que larrei bez, baina nahiago dut humore hona, bai. Osa, humore hona eta demora hona be bai. Eta zein da gehien guztetan jatzun plana egualdi hona itxen dagoenien? Mendira guztakat eta itxasora be bai. Ba, nik uste baietz, nire egualdi hona guztetan jat. Bueno, azkenean eguzkiak laguntzen du hortara. Dana ilun eta grisa dagoenean, ba, gehiago kostatzea umore ona ukitzea, ez? Eta zelakoa izen da orduen maiatza egualdi honegaz? Fiskal luzea, ja gogoekin geunden ba, olako guraldia eukitzeko. Ez, beti nago humore honez, así que berdin jat. Saiatzen azagoten beti humore honez, baina bueno, ona itxen dauenean hobeto bai. Eta zein da zure plan gustukoena, ona itxen dagoenien eta txarra itxen dagoenien? Ba, hondartzan egotia, ero estela txarra itxen dauenean, igual, taberna lagunekin, ero berekin, berdin jat. Eta egualdi hona azten danien adibidez, azten zaila pentsetan oporrengan adibidez, onja, pentsatu udako oporretan zerrein? Ontxe justu azten az duala eta nau, entre alegre eta enbajona, baina bueno. Ona itxen badau, ba, beti saiatzen ateratzen denbora, juteko hondartzara eta holan, txeko planak. Enbajona hau pasauz hori ez da posi denbora guztian, Hori bai, baina bueno. Azkenien lan eitxia da ona dirantzako, baina gero hobeto da oporretan egotia. Plana handixa dukogu. Así que, kotxian goiaz Bartzenara, handik Ferrixan Italiara, eta Italiatik Sueziara kotxian. Bost asteko porra dauzkagu. Bai, batzuk ondo montetan dozu, bai. Bai, familia suediarra da, hasi que Suediara goiaz kotxian. Eta urten ingo dugu, bia Italia. Geronara jutia urten adibidez, ero beti egun batzuk ondartzen guruan pasatzea itugu baitxa, eta plana errepikatzen dugu. Aurten adibidez, nahiko garaiz pentsau ginen, eta ja neguan hasi ginen pentsatzen negudako plan egin. Así que, ja honezkero egin ja, aspaldi. Bueno, oraindik abuztura arte ez ditugu porrak hartuko, eta orduan falta danez, pixka bat asteburuko plana pentsatzen bai hasi gara. Hondartzarako eskapadan bat edo. Bilatzen ibili nazelako eta ez dote delako eser topatu, kanpin bat, baino ondo, kanpin handixa ondo dagona eta piztina dokona, eta baino inguru berde batian dagona, bai. Adrian edo familixan toketan danien edo bikotiaz toketan danien antolatzia oporrak, norre ziten da antolatzen dauena? Lagunekin pizkat dena, baina bueno, ni eta igual beste pare bat eta nobiziakin bera, gehienetan. Bera ditzen dago gisa dena. Kuadrian beti egoten da baten bat, aiegetan dana aireportura eta ez dakizena nora doian bezkasi. Horretakoa badakotzue? Gutxi baino bai, jarri dirua eta adonde toke. Ondo bai. Suedian egingo duguna niri bikoteak antolatuko dau, eta Suediaraino, igual ni gehiago, bai. Bueno, nik uste gu nahiko taldean itxen dugula, osea, familian bixon artien. Eta gero, erabakitxakoa umiei esan. Esango bazatzuen, zure ametxetako oporrak erregalako zotzuela momentu honetan, zein izango litzake ametxetako opor hori? Igual bakarri joatia oporretan urrin motxila batekin 15 egun pasatzera Vietnamera, ero Patagoniara, ero Kanadara, ez dakit. Mendialdera, ero itxasora, baina motxila batekin eta igual bakarrik, igual. Dena gratis, ez dakit, igual Karibera ero lan jungo nintzen, ez dakit. Hona itxen dauen lekura. Oparixa eta gainak guztetan jatena, bai ez hartuko nagoen ze opor. Danetatik, mendixa eta hondartza bixa juntetan dan plan bat adibidez. Bidai handi bat eta ambizioso bat, niri asko gustatzen zait bidaiatzea, beste herrialde batzuk eta ezagutzeko, eta tipo ez toki batera joan eta han pasau bi aste, baizik eta dana bizitatu, herrialde oso bat alik eta gauza gehiena bizitatu. Eta zure bizitza guztien egin dozun oporretako bat aukeratu beharko bazendu onena moduen, zein izango litzake? Tasmania. Tasmaniara joan nintzenean, dudari gabe. Eta zegatik aukeratuko zendun hori? Joan nintzen pertsonakin antxe zaukon lagunak,
eta auki gauen antxe, lagunen kotxia, lagunen etxia, lagunen baliabide guztiak, izen zan ezin da ordaindu, han gertatu zana. Eta behin-behingo esen duen opor plan bat zein izango litzake? Kursero bat, inoiz. Inoiz. Nitzake joango, nahiz eta gratis izan, eta nahiz eta niri ordaindu nitzake joango. Eta kanpoko norbaitei esan barko basotzasun, Debagoieneko herri batera oporretan etorteko, ze herri aukeratuko zenduke? Kanpotarraterra, atzertar batei. Eta zeatik. Debagoienako, Oñati, Oñati bai, ez? Arrasate Oñati igual, seguro. Osea, dauko pasiboak emateko eta holan leku politxa, eta, bueno, ondo dago Oñati.